Donibaneko erailketa matxistaren arira, maiatzaren iruan, Donibane Lohizunetik iritsi zitzaigun berri lazgarria. Hotel batean, 34 urteko emakumea indarkeria zantzuekin hilda agertu zen. Emakume honek, apirilaren 14an Ziburuko hotel bateko 5. pisutik salto egin zuen, eta egoera larrian, ospitalean egon zen maiatzaren bat arte. Gorpua agertu eta ordu gutxira baieztatu zen uste genuena. Indarkeria matxistak 2024an eragindako lehen hilketa. Aski da. Nazkatuta, amorratuta eta haserre gaude. Lehenik eta behin, Euskal Herriko mugimendu feministatik gure babes eta elkartasun guztia adierazi nahi diegu senide, lagun eta gertukoei. Ez zaudete bakarrik. Behin eta berriro exigitzen dugu indarkeria matxista kasuen aurrean epaileek iragazki bereziki zehatza izan behar dutela eta biktimak ezin dituztela babesgabe utzi. Are gehiago, halako kasuetan non biktimaren bizitza argi eta garbi arrisku larrian dagoen eta indarkeria matxistaren zantzuak oso agerikoak diren. Kasu hau bezalakoekin argi geratzen da egungo justizia ereduak ez duela funtzionatzen. Urteak daramazkigu esanez sistema heteropatriarkal, kapitalista, arrazista eta kolonialak egitura sostengatzen duela indarkeria matxista eta horren azken ondorio lazgarri eta ikusgarriena erailketa dela. Baina guk badakigu indarkeria matxistak 11 aurpegi dituela eta emakumeok bizitzako alor guztietan jasaten dugula indarkeria hori. Indarkeria matxistari aurre egiteko lehen mailako arazo politikotzat hartua izan dadin eskatzen dugu. Egungo jarrera konplizeak alboratu eta bizi garen jendarte antolaketa sexistari aurre egiteko benetako neurriak bengoz hart daitezela exigitzen dugu. Gure bizitzak jokoan daude. Honekin batera, autodefentsa feministarako deia egiten dugu. Bizitzaren aldeko apustu erradikala egiten dugu eta badakigu antolakuntza eta autodefentsa izango direla gure tresna eraginkorrenak. Feministok erantzuteko prest gaude, martxan jarraituko dugu, elkarrekin borrokan denak aske izan arte. Gora borroka feminista! Gora!